Iristen autoaren argiak ez dira pizten eta horregatik istripu asko gertatzen dira, batez ere tuneletan. Hauek dira gure proiektuaren baldintzak. Kanpoko argitasunaren arabera argiak automatikoki pizten dira eta izartzen zaizkion autoa diseinatu nahi dugu. Muntatzeloaren zatiren bat gutxienez plastikoz egina egon beharko du. Atalen bat materiala berrerabiliz egin beharko da eta motor elektrikoz mugituko da autoa. Gure autoan zirkuito elektrikoa gondela funtzionatu. Argi gutxi donean LED-ak zirkuitoa itxiten du eta bombilla pizten du. Argi asko donean LED-ak biek egiten du zirkuitoa eta bombillak itzaliten du. Hain gure proiektua frogatuko gu. Beste frogatxe bat. Barruan piztu egiten dela ikusteko. Oso ondo. Maia azpitik piztutzen den ikusteko. Piztuta dago, argi gutxi dagolako. Ez dut harrapatu. A ber, beste handikan hone gota.